Gaurkoan etorri nahi zonea, erakustea zein den League of Legendseko kanpeoi hobena. Eta ez. Ez da Timo. Ez da Timo. Bardito! Bardito! Bardo da, loleko kanpeoik hobena. Por cierto, gaur hain ez jolasten lagun batekin, nahiko txarra da, Bino, bueno, guazen pazientzia pixkatokitza partidan zehar, ze batzutan sakrifizio hauekin berdia bizitzen lagunak mantentzen saiatzeko, Así que, bueno, SR gumerroi, goiko horrei, ezin kasoik, 0-12 jungo da partidan erdian, bino, bueno, zengo jogu ba, bizitzai. Lehenengo gazen esata kaixo gumer. Bitu zegatorra. Kaixo esaten jozu, eta erantzun iteizu. Akuenka! Ez nahi zein nahi ordenagailuan jolasten, eta bueno, ingo ditut kagada batzuk. Plakala! Plakala! Guazen, guztiok batera. Ikurriña askatzera, eutxi. Haia machito maitia! Olako hasierekin jartzen eiz nahiko urduri, esan dizuet, gumer 0-0, bino, bueno, ez da zer gertatzen. Zer gertatzen? Hain ja lasaitu gehala, oain ja gutxo gara bera lasaiago gaudela, zenbat aldiz pentsatzen dezute hilko dela partida osoan zehar gumer. Mesedez, iruzkin eta jetxi, eta oaintxe bertan jarri zenbat aldiz pentsatzen zuten hilko dela. Oaintxe kontatu nahiz, igual mugituko nahiz pixkatu honea, Nago, como... kriston buruan ekan grabazioan eta enazute zer esaten eskolezin da. Guazen lagunok, denok batera. Bueno, ya está, bitu, ya está, gumer. Gumer! Osa, hiliten da eta jartzen du hor, nola da hortik? En plan, oaintxe bertan, sartu diate hor guztia ipur diti, bino, zemuz botitik, ondo? Korri! Begitxo! Bitu, kontatuko izuet anekdota bat, bale? Duela urte eta piko, gumeretan jolasten ginen gure lagun batekin. Eta lagun hoi, bueno, murtziakoa da, bale? Beak euskeraz ez daki. Bino, ikasi nahi du eta saiatu iten da. Total, behin egin jolasten Heroes of the Stormea, beak iten zituen bere kabuz hitzak ikasi, eta gero gurekin zeunean, baitzoiek esaten zituen, ez? Hola, en plan, bitu zehar naho nere buruataz. Behin ginen, Heroes of the Stormen partida batian, eta batean behin tortzen da, eta esate igu. Dekaude hor partida erdian ez, eta esaten du, begitxo. Eta goen plan, como que begitxo? Eta behan plan, bai, begitxo. Ojito. Plakala! Asko fedeatu zuek, Ilana, nik horrela ezin dut. Kaleko garrasia, zer da demokrazia, hemen guk nahi duguna
nortasuna